asko etortzea gaiti. Dakizuen moduan, aurreko asteko udal batzean, EAJ, PNV, PSOE, eta PP alderriek komertzioen irekierarako hainbat proposamen egin zuten. Proposamen honekin, bildu dal taldetik zanaitu zalak nahi duguna da, udal gobernuak eta akordio hau sinatu duten beste alderriek interes pribatuak lehen esten dituztela komertxo txiki edo langileen eskubideen aurretik. Gogoratu behar dugu akordio hau lortzeko ez direla inungo momentuan inungo merkatari elkarterekin bildu eta bai Ekorte Inglés edo Zubiarte bezalako merkatalgune haundiekin. Krisiaren aitzakia eskutan izan da, hiru alderdi hauek sektorearen liberalizazioari egin diote. Enpresa, handik eta merkatalgune haundien interesak lehen etxiz. Guk aspaldi esaten genuen, jaiegunetan komertzioen irekiera ez zuela suposatzen gorakada bat salmentetan. Salmentak asteguretan izatetik, astegura izatera pasatuko dira. Eta esaten genuen baita ere, komertzioen irekiera jaiegunetan ez duela lanpostu gehiagorik suposatuko, lanpustuak suntzitu eta langileen baldintzak prekarizatuko baitira. Gatazka honetan eta akordio honetan elementurik lotxagarriena, akordio hau nola lortu den izan da. Gogoratu behar dugu, hiru alderdi hauek ez direla inungo merkataritza elkarterekin bildu. Ez dira, ez Blaudendak, ez Blau Zentro, ez Aldezarreko merkatariekin bildu. Eta bai ordea, Ekorte Inglés eta Zubiarte bezalako merkatalgune handiekin. Zentzu horretan ere esan behar dugu, bai gu, bai merkataritza esparruan mugitzen diren elkarte ezberdinak, bai sindikatuek, gure posizioa argi markatu dugu. Komertxo txikien interesak lehenetsi behar dira merkatalgune eta kate handien aurrean. Hori dela eta bildu udal taldetik, udalaitzeari akordioa bertan bera utz dezala exigitzen diogu. Utz diezaiola enpresa handi eta kate handien interesak lehenesteari. Eta lehen lerrora eraman ditzala merkatari txikien eta langileen eskubideak. Gogoratu behar dugu, komertxo txiki hauek, langile hauek direla azken finean Bilbo hori eta Bilboko egunerokotasunari bai bizitza eta bai aberastasuna ematen diotena. Eskerrik asko.